Egunon jaun. Egunon, Bueno, lehen galdera. Transizio garaietan eta nekazaritza eta Euskal Herrian zeuden aitak, ez? Iñaki Arrutik, Iturbek, Sabino Irulegik, eta nik uste gehienak Gipuzkoan, ez? Eta Gipuzkoan eta Euskal Herrian, ez? Bete zuten papera, urte mordu hau pasata gero, nola ikusten duzu, ze balorazio egiten duzu, eta bueno, ikusita gehien bat elkarlanean aritu zirela, bai sindikalgintzan, Urkaiko itegia de beraiek bultzatu zuten, ze balorazio egiten duzu jo? lehen balorazioa egiten detena da, beste garai batzuk zirela, ez? Garai haietan, etzegon oain bezala mobilik, bideo grabatzeko baina ari garen bezala, edo internetik, orduan beraien inspirazioa edo bidea bilatzen zuten Europan eta bidaiatuz. Orduan, pentsatu, Europako merkatutik kanpon gendela, Espainia diktatura baten zeola, eta ni nire aita ezagutzen dut beti bidaiatzen, esan dituzun Sabino, eta Iturbe, eta Jose Mari Aldanondo, eta Valentin Zamora, eta olako jende batekin bidaiatzen area eta honea, Europan zer zegoen ikusteko, eta Europan zeuden gauzak, kopiatzeko ausardioi eukizuten eta bultzatzeko ausardioi eukizuten. Ez goatzen naiz, saneamentu kanpainakin hasi zienen, zenbat iskanbila izan zian, baina beraiek Europa ikusten zuten zei bidetiz ijoesten, eta hoi bultzatzen jardun ziala, gero kooperatibak, elkartek, eta limusin arraza bera ere, gure aitak ekarrezun lehen aldiz honea, paperakin da, ez? Genealogiari garrantzia eman ez da. Orduan, ezerrezetik eta diktadura garai batetik, bidaiatuz gauzak sortzera iritsi zian. Gaur egun gauzak aldatu egin dira. Hau da, gaur egun da besta kontrakoa. Igual daukagu informazio gehieki eta ez dakigu entresaka egokia egiten. Ez dakigu zein dan egokia hainbeste informazioetatik. Benetakoa eta gezurrezkoa, bide zuzena eta okerra bereizteko arazo gehiago ditugu. Eta ja, Europan integratuta gaude eta Europako politikak ere asko markatzen du. Eta gustora edo ez gustora, pixka bat arrastortan jun beharra daukazu. Eta, bueno, diferentzio horiek ikusten ditut, eta hausnarketa hori egiten dut. Eskerrik asko, Xabi.